naiz Lazkano Garitaindia, politika eta administrazio zientzietan lizentziatua da, eta nazionalismo eta garren mendean masterra egin zuen, master lana ere bai, eta hemen orain aurkeztuko digu izenik luzeneko ekarpena. 1750 eta 1980 artean, Deba garai eskualdean etako kide izandakoen moralaren eta etaren kode etikoen alderaketa analisi diskurtsibotik abiatuta. Galdera oso sugerente bat botatzen du, egon alda etaren jardunean motivazio etiko kolektiborik, eta hau dana azalduko du azterketa kualitatibo bat egina, ez da? Ba, venga. Laur azaltzen, egiten da, asmoa zan berez, azaltzian ikusakon diskurso analizako dituten kategoria ezberdinak, kategoria horrezkan ezarri diren, eta hala eta ez dakit da sortzi minutu aman indengur dut dela, zentrakunek egin bat, diskurso horrek zelan jaso dituten, ze metodologia duten diskurso horrek aztertzeko, eta gehien bat itzen gut diskurso horretik atatako ondorien inguruan. Egizan tituluak izanik edo luzia, baina laur dudeko oso berrez. Debagoien eskualdian, 50 hamarkadan eta militu dagoen jendean morala, hau da, azten ez teorian sartzen, bai, morala sentitzeko edo jarduteko kapazidade individual bezala, eta taldeak bera daukan etika kolektiboan arteko harreman bat ikertzik jagotan. Bai, hamarkada horretan, orduan, plantekituen galdera hau zegoen izango zen, talde baten etika espezifikoa da zela eraikitzen den, ze harreman dago noten etika kolektibo norbanakoan moral horren artean, eta horrek bi horrek bakoitza daukan diskursoakin ze harreman dagoen ez lehen dutzen duan kategoriak esartzeko zentzu hortan ez, alkarren kategoria zen esartzen dira eta galdereik importantena hor izango litzake azkenengoa. Bai, planteatu dutena da, benetan damu bat sortzeko edo taldearekiko ukazioa sortzeko egon behar dela moral individual eta taldearen etika kolektiboren arteko disonantzia. Bai, egin arteko talka potoloa. Bestela ezinezkoa, bai, bi horrek parekoa baldin badi edo damua gertzea o damu eskak izan edo zentzu gabekoa da gutxi gara bai. Metodologiek horrek ez dut esalduko gehiagik. Eta asimoetak sakontzen disonantzian kontu hori da. Sigmund Baumanen definiziotik eta eratorri dut pixkat definizio hau, lehen zenuten bezala, bai etika kolektiboan da norbanakoan egunan arteko talka bezala. Lehenengo abiapuntu teoriko bezala markatu dut, ez da dena esateko, baina bai edozein taldek edo erabiltzen dela hizkera propio bat, bai balore propio batzuk, hitz propio batzuk, horrekin etikareiko litzakena da. Eta izango litzake bai horren eta norbere baloren arteko diferentzia, gutxuan bera dut. Eta teorizazio garrantzitsuena, sartu barik gehiagi etika eta moral kontuetan oso soluzio izango litzake diskursoan inguru. Bai, diskursoa zer dan, nola aztertzen den eta hor, diskursoa aztertzeko erabilitut bi eskola da ezberdinen eraginak. Batetik, anglo-jatorriko diskurtso analisi kritikoan eskola hori, zentratzen ari bat analisi linguistikoan edo, eta gizarte mugimenduen diskurtso analisten labeliden framing klasikoak edo. Gero lagotuko zekoadar bat horrek bien influentziekin edo nahaztuta. Orduan, erreferentzia nagusi bezala, erreferentzia linguistiko nagusi bezala, ezkerrak urtutalan dagozen horrek izango litzakez, diskurtso analisi kritikoan kategoria garrantzitsuak. Bai, erreferentzi estrategiak, estrategia predikatiboak, argudatzeko eta legitimatzekoak edo legitimazioak. Horrek, gurutzatu ditu lehen zanako beste hiru kategoriekin, bai, diagnosi, prognosi eta motivational framing gizarte mugimenduen azterketarako kategoria klasiko dudan. Hori kategoria atatzen dio osotara, ez era estankoan, baina bai mapa nahiko zabal bat egiteko aukera emontu da gara. Bai, argudiatze estrategiek gehien bat eta legitimazio estrategiek oso ageri duzten da belako bai taldearen balio etiko eta bai norbanakoaren balio moral. Bai, nola argudatzen gauzak, zergatik den zerbait ona, zergatik txarra, zergatik komunitatea, zergatik ez komunitatea.
Eta horrekin batera erabili dut beste koadro moduko hau, ustaki zagatik ez da ondo agertzen Windowsen, bebai ez bakarrik diskurtso horrek norbanakoaren diskurtsoak aztertzeko, baizik eta norbanako horrek taldeekiko segitze dukanen jakiteko. Ez da, kondo saltzen naizen, honen bideznean jasotzea, militante horiek orokorareko taldeekiko segitze dukanen edo orokortasunak ze etika daukan uste dabe. Eta gero horrekin ados dauden bai edo ez. Bai alderaketa bat egiteko norbere pertzepzioa eta taldeantzako daukan irudian edo. Diskurtsoan lorpenak. Diskurtsoan lortu dira debagoieneko etako lau militante horiekin hitz egin da. Eta hori bezena sakoneko elkarrezketa egin da. Lehen izan dako bezala, hor kartzen lorela markadan, eklu eta barra markadan da, barkatu horre txiki bat dago. Eta oso aipatzekoa da hartu dien lau adibide horrek diela oso lagin homogeneoa. Bai, laurek dauzkate 56-57 urte, laurak bizi dira eskualde berdinean, jatorri euskaldunekoa dira, berain munesok euskalduna dira. Esperientasun txiki bat badago, landagunean jaioan gizonezkoa badagolako, eta badagolako eta beste hirurak aserretan jaiotakoa dira. Aipatzekoa laurak gizonezkoa dira, euskaldunak, eta guztiek eta militatzen hasi horretik militatzen da beste nun baita. Bai, egin, joaken, edo beste dozen gaztera kunde eta barretan. Baten kasua oso berezia, gaztera erakunde urtatik aparte edo, bere militantzia ziren dalako eragile politiko ezberdin. Bai, jasi militatu ondoren, azizan, eta militantzen baina ibilbide politiko luzeagoa edo lukien. Orduan hartu goitzake, diskurtsoien ondorioak edo zuen ipatzera aliketara laburrenean. Horre importantena militanteen moralaren atera dugun mapa hori edo. Batetik, leheno atera dugun kuadro horretan lehenengo zeuan zutabea, zan arazoaren identifikazioa. Bai, militante horiek ze arazo identifikatzen daben eta zergatik erabakitzen daren militatzea. Bi arazo nagusi ikusten dira hor, bi etapa desberdinetan markatuta. Bai, ez dira biak batera agertzen, baizik eta lehenengo bat agertzen da, faktore katalizatzaile bezala, eta gero bigarren etortzen da denborarekin ikusten den inguruan. Bai, lehenengo esango ditzake errepresio kulturala, edo inguru giro oso errepresio. Ez bakarrik kulturarloan gehien bat, baina bai biztan beste arlo gehienetan. Lan momentatik 3 eskola katolikotan ibilitakoa dira, eta elizari oso lotutakoa. Eta laugarrenak, nesta ez eskola katolikoetan aritu, familia zeukan oso katolikoak beraz, moralidade, etika katoliko horren errepresio itxitasun hori zan oso ondo pertsibitu zarela bereik eta faktore katalizatzailea askapenerako pausu bat emateko, askapen propierako pausu bat emateko. Eta bigarren arrazio goetzak errepresio kultural horretik aparte, ja errepresio real esango dukera. Bai, inguruan ikustea, edo lagun bat atxilotu dutela, estartu nore dutela, hori izango ditzake ja, benetan militantzia finkatzen duen faktorea. Bueno, hortik aparte, militantek etari egozitako aspektu etikoak edo ez, eta hor dauz ambivalentzia datu eguzen faktorea. Batetik, gehien bat berizten dela militantiak eurak iritziari dago gionan. Adibidez, bik egozten dute etari garai hartan autonomia handiakin jarduko zegoela. Hau da, militanteak autonomia handia zegoela erabiltzeko zer egin, zer ez egin. Eta beste bik oso kontrakoa argudiatzen dabe. Bai, eta gaina, goraipatzen dabe, bakoitzak bere ikuspegia ontzat. Zentzu utilitaristan, moral utilitaristan, onena, utilina delako. Danek bat egiten daben aspektua, eta egozten aspektua beti egiesatearena. Gezurrik ez duela sekula esaten, eta beti egiesatearena. Eta danak ados agertzen dira puntu horrekin dabe. Eta militanteen ideologizazio dago ere bi ikuspegi desberdin dago. Bi ikuspegi desberdin eta gaina oso antagonikoak alkarrekin. 3, aipatzen dabe ezinbesteko dela ideologizazioa gehien bat klase sozialaren askapenerako bidea. Bai, gero ikusiko militanteen balioa, klasea nazioa, baina sortuta dago, baina dauz bi ikuspegi desberdin ideologizazio dago.
Bata da, ideologiozei garantzia berezi ematen diona, militanteak ezinbesteko tresna bezala ideologia eduki behar delako ikuspegia, eta beste da justo kontra. Ideologizazio hori erabat gaitzetsi eta iseka egiten duena. Honeko, inogei bat dimo birakurtzea, gero ateratzen bat momentzen edo egongo da, baina zaten dago gainera euskera oso jatorrean, ematen dauzkuen una tabarra dela hon. Eta jute ginen miarritzera bilera batera eta ni ontako enajatu. Horizan baten ikuspegi gisa, nik hori izan. Eta nik nio tikurina dipintzera jun, eta guardetzile kondoen egot eta korriko urten bihar da ez dakizar da bestu. Kontatu esan hori, beste adizente batzuk edo militantziara. Bien. Eta azkenengo puntua, egoten zutzena, erakundari izan, zibilen egiten inguruko. Danek, uste ben, eta bere etikaren barruan, bere talde kontentzian barruan bilatzen zebala, biktimen elite bat bezala, Eta gehien bat zibilik ez ziltzea. Hor, denak bat zetozen, baina sortu zen eztabaidak gehien bat hiperkorreko atentatuaren kontura. Ez da guk hartu dugun denbora tarteari dagokion ezer, baina behin da berriz ateratzen kontua zen. Militantien balioak eurak. Nazioa eta klasea. Nazioa eta klasea nintzen duten bezala, ideologiatik daukazerik, lehenengo nazioa eta bigarrena klasea. Lau militante hauek, eta militantzera egiten dabe, errepresio kultural horren ondorioz. Nazioaren errepresioa ondorioz. Txiki-txikitatik jaso dain zerbait bezala, oso inguru itxia bezala. Sentimentuen bidez jaso dabe, beraien nazioa zapalduta dago. Hau da, horren ondorioz militatzen azten dira. Baina gero, ikusi izan dabe beharra, hortik aparte ere, zapalduta den klaseen askapenerako prozesuak abiatzea. Eta hori burutu dabe, ideologiozean bidez. Bai, diapi prozesu erabat ezberdin. Bat, txikitatik, lehenengo sozializaziotik, edo berean bezala esan, sentimentuen bidez edo oso barnatu den kontu bat, eta bigarren izango litzake, norbere bondez erabaki denena beharrezkoa dela edo utila dela. Konpromisoari dagokionean. Konpromisoari dagokionean ere, bi ikuspuntu ikusten desberdin. Batetik, zaten zeben, biltatzen aziotuko kolektibitatearekiko konpromisu itxu bat edo eskatzen zala, eta bestatzen punturik gaitzetzen zeben erabat, eta konpromisoa herriarekiko edo eduki behar zala defazazioa. Damuari dagokion, damurik agarra agertzen da, ez da agertzen kasu baten ere ez. Eta damua agertzen bat dimada, ez zeben kasu batzuan damua hori agertzen ari dela, kartzelan dagoen jende batengan damuitzen dila eta bat, ez zeben ikuspegi bat utilitarista dukala, beraien kondena murrizteko, baina bene-benetan ez da bela pentsatzen norberak bere balina bera jardun izan badagoentzat, hori ez, damurik edo agertu lehenik. Teoria etikoen arabera gabe, argudiaketa desberdinak bateko agertzen zen. Batetik, bete behar eta disiplina zentzu militarrean, horren kontra norbere nahi. Nazio eta klaseak entzun dugu bezala, arrazoimenak agindutakoa, sentimentuek agindutakoa. Emaitzak bilatzeko egiten den ekintza kolektibo bat, edo berezko balio dukar zerbait bezala. Horretak egiten dugu nurretzen da, baina hor, aipatzen bi kontu desberdin batetik, adibidezela jarrita lemoizko zentrala eraikuntza eta barrez, borroka horregatik edo gelditu zela, emaitza positiboa da, beraz, egindana positiboa da, baina hortik aparte, aipatzen ere bai, kaldera eginda, eta espalitz lortu lemoizko zentrala gelditzea, positibo izango nintzake borroka hori. Erantzun izan bai, borroka horrek berez ere badukala duintasunerako edo badukala berezko balio propioa. Horrek noiz dut bai, intentzioa eta emaitzera. Hau da, ze intentzio dukan ekintza kolektibo batek eta ze emaitza lortzeikoa. Digizalek ez bigo oso kontrajarrek. Eta berdina, universalismoakin eta partikularismoakin, behin da berz agertzen den kontuakin, eta jakintzai dagokien ere bai. Lehenko bezala, ideologizan kontuakin. Ez dala Aristotelesek egatzen daren bertute universal bat jakintzean kontua, baizik eta dala zerbait zentzu utilitarista dukan. Behar da, gehiago jakitea, hobeto artikulatzeko, hobeto aritzeko. Orduan, ondorio nagusi bezala, oso bizko botata, izango nintzako hori, disonantziarik ez dala agertzen. Militanteek beraien buruari egotzetako kontuei, edo moralari, balorei, eta kolektibitateari egotzetako baloren inguruan. Hor jarri dutzuet, esaldi bat, atentakoa, transkriba prentatek. Printzipioz, hori nik indago aldera, ez nioke esango diferentzia ahondirik egon danik norbere ikuspegiaren eta talderen ikuspegiaren artean, ez?
Eta irun erantzun egin da, barrik pertsonalki ezetz, alkarrekin hitz egin da, eta nik bez, eta bestak bez. Eta murik ez agertzen, beraz. Hau da, disonantzerik ez da agertzen, eta agertzen dinak dira, zera txikiak edo, izango. Ezberdintasun txikiak. Bai, nik usten eban, hobeto zela, asamblada honetan, modu honetan egitea baino, beste modu honetan egitea, edutu eta ateratzea egoena. Ez die bene-benetan etika kolektibari edo normalako ere dago ginen, hola, disonantzerik da bat. Oso ondo, galdenarik? Hori izan daiteke kontraesana asumitzeko kapazitatea gauzei, izan daiteke. Osa, azkenean borroka bat gertatzen denean edo daude faktore ezberdinak, ez? Eta horiek egon daitezke kontraesanean, adibidez, etika eta morala. Eta horiek kontraesan horiek superatzeko jarrera batzuk sustatzen ditu ere irauntzaileak, hori izan daitekeela, ez? Izan daiteke zer, Jarrera hori, izan daitekeela, horren ondori izan daitekeela ez eukitza disonantzea. Gansu, ohitzen dala bezala edo, bakarrik gerturatzen diela kontraesan horrek murrizteko... Bai, edo asumitzen dituztela kontraesan batzuk, taldearen onera. Hori da, kontraesan horrek txikia baldin baina, hau da, hori urritu da zure... Kontraesan horrek txikia baldin baina, horregatik disonantzian markatzen genuen, disonantzia hori egoteko emerdola talka importantea bat. Hau da, kolektibitateari uko egiteko besteko. Erateko, ni ezin ez kolektibitatearen parte izan, arrazoi potolo batek. Disonantzia horrek, talka horrek txikia baldin baina, ez duka eragin hori. Hau eta bako baten kasuan, 2004ko martxoan 11an, kartzelan egozen horrendik, eta, ez da izan, baten kartu edo beste. Eta berak ez eban, momentu hori, formatu izan bazan, bera horrendik militantea zen, eragile kolektibo horrek egindakoa zela, uko egin zela eragile hori eta urten dut zela batik eta bitu. Hori bai izango litzake adibidez, nahika bilatzea, ez dakizen bat zibilen eriotza, bai izango litzake beretzako, ez dakit, muga bat, etika kolektiboan gainditu ezin dagoen muga bat. Nahiz eta helburuak ez dakizentzuk izan, nahiz eta horrekin beste dozer gauza lortu, edo nahiz eta berez balio propio eduki borroka horrek. Muga hori, berak horrela jarritezen dago. Adibidez, zuk horrek bat dituzun konzio zen, adibidez, bakoitzak erabiltzeko almena eta zorroztasun hori goitikan etorka. Aldagai bai izan aldia disonantziako mailak egongo dira, ulertzen, estremo bat eramaten baldin bat, eta adibidez xarratzen baldin bat, eta gizien bat, hor bai sobra izan alda, esan dene pertsona batek launa erakunde edo talde baten militantzian agindu zehatzak jasotzi edanen inguruan edo berak erabakitzeko almena horre bai izan alda, pesoi bat. Leku gehienetan, ezberdintasun gehienan errezala zen, antolaketa forman inguruko. Hori lehen duguna, vertikaltasuna autonomian inguruko kontu hori. Eta nek aipatez eren, lerro batutan autonomia erabateko zeukedo. Zeuela kaldetu beharrik, ez kontatu beharrik, ez ezak. Baina, behin behin, hor kontu hau, dau liburu bat oso gona, miren altedo militaren eta eropen da, dia, elkarrizketa bat abeste dauzkean, eta han bai aipatzen da, gero militan desberdin edo bai, oso era desberdinean persibitzen da bela hori, vertikaltasun hori edo autonomia hori. Zer da batzuk, ez da bela sekula sentidu goitik agindua etortzea hau egin behar duzu eta ezin duzu laguko horik egin. Eta bestatuk, hori ez, batzuk sekula etxako bat eta bestatuk nahiko ohikoa zala. Eta militante hauetan berdinak kontatzen. Bik sentidu izan dabe, hori ez, goitik etortzen da presio hori edo zerbait egiteko derrigortasuna eta besteek esan. Baina gatabe, beste bi horrek, zentu izan da presio hori edo, kontatzen da beti eukida bela uko egiteko aukera, edo esateko ez, bagoela ez, edo beste modu batera, edo beti eukizan da bela kontrasterako aukera bat. Ez palitz hori egon, bai izango ditzaket disonantzeko motiboa. Era kolektibitate uko egiteko arrazioa.